Internetean jakintza libreari, software libreari, informazioari edo gizarte sareei lotutako euskarazko proiektuak gero eta gehiago dira. Gero eta originalagoak ere bai. Hori guzti hori dela eta sarea pil-pilean dagoela esateko moduan gara. Eta gaur, horretarako elkartu gara besteak beste hemen. Jakintza librearen bigarren jardunaldi hauetan gainera beste jarduera mota bat landu izan da eta landuko da. Bizkaiko euskaltegietan euskara ikasten duten hainbat persona talde izan dira aste honetan, jakin dugunez, Asko Fundazioaren egoitzan euskararen etxean bertan egin dituzten ikastaroetan, interneten zein informatika aplikazioetan dauden euskarazko baliabideak ikasian izan dituzte, eta horiekin batera, euskarazko eduki bila nora jo behar den jakiteko gizarte sareak euskaraz erabiltzeko edo euskaraz dauden programak deskargatzeko trikimailuak. Gaur hementxe gaude, badirudi, Deustuko Unibertsitateko Krai liburutegian eta 3 mokadu oso behintzat hartzeko moduan egongo gara. Hasteko zizka-mizka izango ditugu 5 zizka-mizka horien bidez Euskal Herrian euskarari eta jakintza libreari lotuta gaur egun dauden proiekturik interesgarrienetariko batzuk ezagutu ahal izango ditugu eta zuzen-zuzenean gainera. Zizka-mizka horiek petxa-kutxa formatuan dastatuko ditugu Japoniako aurkezpen teknika horretan gogoratuko dugu azalpenak ematen dituen pertsonak 20 irudi ditu. Eta horrek esan nahi duena da, bakoitzarekin 20 segundu edukiko dituela. Ez gitxiago eta ez gehiago. 5 bide ditugu gainera gurekin, zeuez gainera, eta esan da egun bide batez barriro ondo etorri. Ideateka enpresako marketingeko zuzendaria da Irudi Kenner eta interneteko joerak gaiari buruz egingo digu berba hitz. Berriako kasetaria da Jon Ordoinez eta berriketan.info proiektuaz egingo digu hitz. Haraman pertsonaren euskarazko lehen ataria den kaixomaitia.com ataritik Inigo Arantia geurekin izango da hementxe mailan. Maite Goni irakaslea da, blogerra eta bere esperientzia zuzudot asko kontatuko digula. Gaztezulo aldizkaritik etorri da geure artera Igone Fernandez sarean argitaratzen duten argitalpenaz zeo zer badauka esateko eta ez edo zer euskara gazteak eta internet gaiari buruz egingo digu hitz berak eta gaztezulo zer den bide batez. Esperientzia horien berri izan eta gero zuek izango zarete protagonista gogoratu eta kontaiguzu zure errezeta guztion artean itauna galdera erantzuteko alegina egingo dugu. Nolako etorkizuna du euskarak interneten? Hori pentsatzen hasteko abiaburua da. Eta aztenik jakina 2.0 pintxoak dastatuko ditugu, baina benetan, in situ esaten denez, ez uste pintxo virtualak izango direnek. Baina horra heldu orduko lan apur bat egingo dugu, lana gustura hori behintzat gure asmoa lan bai, baina gozatu bai bide batez.